Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, pakea lurrean gizonari, aina handi eta eder zaitugulako, gorazu bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, pakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, aintza zeruetan jainkoari, pakea lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, sakramentu miragarri honetan utzi zenigun zure nekaldiaren oroitzapena. Harren eskatzen dizugu, Jesu Kristoren gorputz eta odolen misterioak bihotzetik beti adoratu ditzagula, eta gugan salvazioaren fruitua senti dezagula. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Honela hitz egin zion Moisesek Israel herriari. Gogoratu jaunak, zure jainkoak, basamortuan 40 urte hauetan eginarazi dizun bidea. Atsekabetu egin zaitu eta probatu, zure barneko asmoak ezagutzeko eta bere aginduak beteko zenituen ala ez jakiteko. Behar gorrian jarri zintuen, gosea pasa arazi eta mana eman zizun jaten. Eta zuk eta ez zure gurasoek ezagutzen etzen nuen janaria. Zuri jakinarazteko gizakia ez dela ogiz bakarrik bizi, jaunak esaten duenetik bizi dela baizik. Ezaztu jauna zure jainkoa, bera da Egiptotik, esklabutza lurraldetik atera zaituena. Bera, suge pozoitsu eta eskorpioz betetako basamartu haundi eta ikaragarritik, ur gabeko eremu hilkor hortatik eraman zaituena. Bera, sukarritik ura atera eta edaten eman dizuna. Bera, zure gurasoek ezagutu ez zuten mana jaten eman dizuna basamortuan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna zure maitasuna, abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zure leialtasuna adieraziko gizaldiz gizaldi. Esana baiduzu maitasuna betiko dut eraiki, zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo epistolatik. Senideok, jainkoa bedinkatuz hartzen dugun eskerroneko kalizak
ez algaitu Kristorekin bat egiten bere odolean, eta zatitzen dugun ogiak ez algaitu Kristorekin bat egiten bere gorputzean. Egia bat denez, guztiok gorputz bat gera, ogi bakarretik hartzen duguta denok. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Alleluia, alleluia, alleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Joanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, ni naiz zerutik jetxia den ogi bizia. Ogi hontatik jaten duena betiko biziko da. Eta nik emango dudan ogia nire haragia da mundua bizi dadin emana. Judutarrek eztabaidan ari ziren haien artean, nola eman dezaiguke honek bere haragia jaten. Jesusek esan zien, bene-benetan diozuet, gizonaren semearen haragia jaten eta haren odola edaten ez baduzue, ez duzue bizirik izango zuengan. Nire haragia jaten eta nire odola edaten duenak betiko bizia du, eta nik piztuko dut azken egunean. Izan ere nire haragia egiazko janaria da, eta nire odola egiazko edaria. Nire haragia jaten eta nire odola edaten duena, ni gandago eta ni harengan. Bizia den aitak biali nau, eta ni aitari esker bizi naiz. Era berean, ni jaten nauena, niri esker biziko da. Hau da zerutik jaitsi den ogia, ez da zuen gurasoek jan zutena bezalakoa. Haiekil egin ziren eta, ogi hontatik jaten duena, betiko biziko da. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko igandez, Corpus Christi eguna. Kristoren gorputz odolak ospatzen ditu, haien presentzia erreala, Eukaristian dagoen presentzia erreala, ospatzen du modu berezian Elizek. Berez, ostegunean, garai batean ala ospatzen zen ostegunez eta ostegunean da egun seinalatua festa hau ospatzeko, baino Elizak leku gehienetan aldatu egin du igandera. Merezi duen solemnidadez ospatu ahal izateko. Garai bateko bizi erritmoa ezberdina zen, eta gure egoera moderno honetan, hainbeste gauz, hainbeste lan, hainbeste ekintza, berez, eta horregatik igandera pasatu zen, merezi duen solemnidadez ospatu ahal izateko. Eta gaurkoan batez ere Eukaristia eukitzen dugu gogoan. Eta Eukaristia ez dela bakarra, halako simbolo bat edo halako irudi bat edo ez, baizik eta benetan Jesusen gorputz odolak hartzen ditugula eta Jesusen gorputz odolak adoratzen ditugula, eta hoxe da batez ere gaurko egun honetan ospatzen duguna. Gaurko irakurgaiek hoxe ekarri digute gogora. Alde batetik, nola ibili ziren Israeldarrak basamortuan zehar eta jagoikoak mana bialtzen ziren, zerutik jaitsitako ogia, horregatik baita ere, nola baite, hor Eukaristiaren irudi bat bezala ikusi izan da hasieratik, eta Jesusek, entzun dugu evangelioan, aipatzen du. Orain, hemendik aurrera, nire gorputz eta odolak jan beharko dituzue, zuen gurasoek basamortuan mana jan zuten bezala. Eta Eukaristiaren inguruan, eta batez ere, Jesusen realidade honetan, presentzia, benetako presentzia hau ospatzen ari geran honetan, alde batetik pentsatu behar dugu Eukaristiak guri halako kristau izatea ematen digula, kristau bizitza Eukaristiaren gandik datorkigu. Gure gorputzak janaria behar duen bezala, gure harimak Eukaristia behar du. Eta hori da gauz bat oso importantea kristauok garbi euki behar deguna. Jesusek utzitako oparirik handiena, berak egin digun erregalorik preziatuena, guk ere bihotzetik estimatu behar dugu. Bestaldetik Eukaristiak eta
hau garbi eduki behar dugu, halako bi dimentsio ditu eta biak ezinbestekoak ditugu. Alde batetik, esan genezake, dimentsio intimista. Guk Jaungoikoarekin dugun tratu pertsonala. Hori beharrezkoa dugu eta Eukaristian oso importantea da, baita ere, barne isiltasun hortan, komunio hartu eta egiten dugun orazio horretan, eduki behar dugun debozioan, horiek denak gure sentimenduak, Jaungoikoaren hitza entzutean, horiek denak oso importanteak ditugu da, Jaungoikoarekin dugun tratu pertsonala. Baina hortan bakarra gelditzen bagea, beste erdia faltako zaigu. Eta da, dimentsio soziala. Jesusek Eukaristia opari egin digu, baino eskatuz baita ere elkar maita dezagula. Berak gurekin jokatu duen bezala, nahi du guk besteekin jokatzen saia gaitezela. Horregatik, Eukaristiak eraman behar gaitu besteak maitatzera, besteei laguntzera, besteak zerbitzera. Jesus jaunak egin zuen bezala. Ahaztu gabe, beste presentzia ura Jesusek aipatu ziguna, hauetako txiki bati egiten diozutena, neri egiten didazue. Horregatik horrere, Jesus presente dago, behartsuengan, gaixoengan, sufritzen ari direnengan, bakarri daudenengan, eta horrere Jesus aurkitzen dugu. Eta Eukaristia erabat lotu behar dugu horrekin. Horregatik, gure Elizbarrutian egiten dugu Caritasen diru eskea, gaurko egunez kontutan izan da, Eukaristiarengandik sortu behar dela baita ere gure karidade hori besteei laguntzeko beti prest egoten dena. Eta halako premia bat bezala. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, gauza askozaz ere gehiago esan daitezke, baina nik beste hirugarren honekin bukatu nahi nuke. Eta da, Eukaristiak gogorazten digu errealitate bat Jesusek aipatu diguna. Esaten digu, ogiotatik jaten duena betiko biziko da. Eta da, betiereko bizitza. Hain zuzen ere, Eukaristiak gogorazten dizkigu misteriorik handienak. Gure bizitza ez dela kasualidade huts bat. Jaungoiko on batek egin gaituela, baino gainera Jaungoikorrek maite gaituela. Jaungoikori gizaki egin dela, Jaungoikorrek bere bizia eman duela, eta Jaungoiko hori gurekin gelditu dela bideko lagun, bideko janari bezala guretzako. Eta horrek gogorazten digu mundu hontan erromes bezala gabiltzala beste mundurako bidean. Eta hori da gauz bat Eukaristiak ere gogora ekarri behar diguna. Ez mundu hontaz ahaztutzeko, baizik eta modu sakonagoan bizitzeko. Gogoan izan da gure helburua han dagoela. Eta Jaungoiko honorrek, Jaungoiko errukitxu horrek han esperatzen gaituela jakiteak halako itxaropen sakona ere eman behar digu eguneroko bizitzarako. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Jaungoiko aita guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Jaungoiko aita guztiduna aresbe bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. 3. egunean hilen artetik piztu eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, hildakoen piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Eta gure eskariak egingo ditugu, gaurko egun honetan batez ere Jesusek guri berearen antzeko bihotz bat eman dezaigula eskatuz. Jesus maitea zan, azken afarian, bera eman nahirik.
Goizeko aurrean maitasunak zeukan, bihotza mendean, gurtu zagun beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagoena. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Emaiozu jauna zure Elizari pakea eta batasuna. Gaur egiten dizkizugun eskaintza hauek irudikatzen dituztena Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerra Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu Jangoiko alguztidun beti ireko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaien eta erosle Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginiagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeruta santu guztiekin, guk ere zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvazioaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin,
apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospe ta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esnada apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatuak kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotsa, hona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Eta gaur Corpus Christi izan da, adorazio pixkat eginez emango diogu amaiera gaurko ospakizunari. Azken afari ezkeroz jauna,
gure janari zuzera, agindu gozoz lotu ginduzun, zure gorputza hartzera. Ogia bide gera iristen, gure gorputzak lotzera, zu gaizgerria adarrarekin, bat egiten danan zera. Batasun honek eskatutzen du, arimak ere bat egin, buru bihotzak bizilotu gaitezen, bat eginikan zurekin. Zeran osoa eskaintzen zera, izan ez gure atsegin, zu jarritako maite legean, ez genuke nahi hutsegin. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure gorputz eta arima hartzeak eraman gaitzala beti gure bizitza honetan zure jainkozko poz osoan bizitzera. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin berdinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. O bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena, Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna, erruki zaitez gutaz jauna. Zaude amorez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik gurutz hiltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua.